Bakoken arrakasta itzelaren ostean, jende askorentzako orakulo bat bilakatu zinen, hitz egiten zenuen bakoitzean. Arrakastak jartzen zaitu eskaparate batean, nun zure hitzak jende askok hartuko dituen, ia agindu moral gisa, ezta? Sentitu izan zara posizio hortan? Baizu, ni sentitu izan naiz, batez ere, hitz egiteko beharrean. Ametsetan ere askotan, amets egiten nun, mikrofono bat neukala aurrean da, eta esate ziatela, hitz egin zazu, ez? Egia da, ospearekin eta batean da batez ere ospea, eta nun eta euskaraz idatzitako liburu batekin, da garai hartan nik uste dut jende gehienak Espainia aldean, edo zesanik ez Frantzia aldean, eta Inglaterra aldean, inorketzun pentsatzen euskaraz, idatzi zitekenik ere. Orduan, batean liburu bat egotea, eta nahiko edadura izan zuen leku askotan, da orduan, eta egia da, eta orduan, nolabait esan zidaten, jarri horra horrean, hor daukazu mikrofono bat, eta hitz egin zazu. Eta orduan nik hitz egin dut. Eta asko hitz egin dut. Eta urte ilunenetan ere hitz egin dut. Eta han eta hemen. Eta aurrian ibili naiz. Eta erakutsi egin dut nire burua. Eta askotan nabarmendu egin dut nire burua. Jende askorentzat, ez da nola esan, etzan lan xamurra izango, Niretzat etzan izan, ez? Hitz egin behar hori etengabe, ez? Ondorioa, ez daki, nik eutsi egiten diot, nire hitzei, eta izen bat hitz izango zean. Milioi bat, nik, arrokere jada baita ere, ez? Baina, nik eutsi egiten diot, nire hitzei. Ez dut, irudipenik, inoizola falsuan haitu nitzenik, edo ezer isildu nuenik, ez zait iruditzen. Eta nik egingo izutu hain, zure programan horretan, abrakadabra hori. Eta esango dut, nire ustez, nun dagoen euskerak daukan. Arazo, bakarra eta funtsezkoa. Bere hil alabiziko auzia. Eta hori da itzulpena. Itzulperaren auzia. Soluzionatzen badugu, euskaldunok, orduan euskerak aurrera egingo du. Ez badugu soluzionatzen, pikutara dihoa. Sekulako ubide batetik dator informazioa. Batez ere, 2 edo 3 hizkuntzatan. Eta orduan geho alako batean, estutu eta urritu egiten da. Eta da, ubide txiki bat, eta hori dihoa euskal mundura. Estutzen dan gune hori hor dago auzia. Norbaitek esango dik, itzulpenak egiten dira. Eta nik orduan esango dut, oso ondo, eta isili geldituko nahi zertikan, ez dut inorekin asarretu nahi. Zuk hor, alako esaldi ulertezin bat ikusten duzut euskeraz dago. Zu badakizu, olako esaldiekin zapuztu iten duzu jende guztia. Orduan ni pentsatzen du beti, nork itzuli ote du, ez do jakiterik, eta askot testu horiek, itzulita zeudek, egin duenak ez duelako euskeraz egin nahi. Naiz eta euskalduna da, naiz eta agian postu hori daukan bere euskaldun fama batik. Zego horra, behar dugu, Fermin, nahi baduzu eskaintza izulan hori, behar dugu martiri bat. Martiri bat behar dugu, zetekan, itzulpenak salatzen eta aztertzen eta azten dana, hori guruzifikatu egingo dute.